Irudi hau, odeietatik ateratako irudi hau, ez da amets hutsa. Ekonomia zirkularraren kontzeptua errealitatean errotuta dago eta aldaketa zirraragarriak eta irtenbide ukigarriak bultzatu nahi ditu. Circular Flanders lankidetza publiko-pribatuan ideia visionarioak ekintza zehatz bihurtzen dira, edo behintzat hori da gure ametsa. Baina, zergatik inbertitzen dugu hainbeste ahalegin eta hainbeste energia ekonomia zirkularrean. Circular Flanderseko talde nagusia Flandiako hondakin publikoen agentziari lotuta dago. Hondakinak prebenitzeko ekonomia zirkularra lantzen hasi ginen duela 10 urte. Hori zen gure lehen ideia, gure lehen helburua. Circular Flandersen eta bere ekideen aurrerabidea eta berrikuntza ospatzen baditugu ere, Europaren baliabideak oso mugatuak direla onartu behar dugu. Hori da gure errealitatea. Gure industriak neurri handi batean gatazkan dauden eskualdetatik datozen funtsezko lehengaien mende daude, hala nola Ukrainatik edo Kongotik. Mendekotasun horrek posizioa ahulean jartzen ditu gure enpresak. Zergatik baliabide horien kontrolak tentsio geopolitikoak eta gerrak ere elikatzen dituelako askotan. Beraz, nahitaezkoa da alternatiba jasangarriak aztertzea eta hornidura kate lurrunkoriekiko dugun mendekotasuna nolabait murriztea. Ukrainiako baliabide meategiaren irudi hau ikustean, gogoratzen dugu premiazkoa dela ekonomia zirkular bateranzko trantsizio bat egitea. Hemen, diapositio honetan, funtsezko lehengaiak non dauden ikus dezakegu. Material horiek behar ditugu trantsizio energetikorako, baina Europan baliabideak benetan mugatuak dira. Horiek ez daude Europan ikusten duzuenez. Mundu mailako babes neurri berriek are gehiago barkatu, baina norbaitek mikroa zabalik dauka. Eta batzutan soinua joaten da. Gure pentsamoldea aldatu behar dugu. Produktu berrietan soilik harrera jartzetik, berrerabilpena, birmanufaktura eta konponketa lehenetsiko dituzten negozio ereduak hartzera pasatuz. Handiagoaren estrategiak deitzen ditugu guk. Estrategia horiek aurrera begirako bidez jasangarria eskaintzeaz gain, erresilientzia eta egonkortasuna ere agintzen dute gero eta hegazkorragoa den mundu honetan. Daukaguna baloratzen eta produktuen bizi zikloa zabaltzeko modu berritzaileak aurkitu, gatazken joera duten eskualdekiko mendekotasuna murriztu behar dugu, eta industria panorama seguruagoa, jasangarriagoa sortu behar dugu. Ekonomia zirkularra ez da soilik etorkizuneko ikuspegi bat, gure industrien aurrerapena bermatzeko ikuspegi pragmatikoa da, baita ziurgabetasun globalaren aurrean. Gainera, materialen kontsumoa berotegi efektuko gasen emisio iturri garrantzitsua da, eta horrek ekonomia zirkular baterako trantsizioa bultzatzen du. Klima aldaketaren inpaktuek, nola nekazaritzari eragiten dioten lehortek eta etxebizitzak eta negozioak kaltetzen dituzte. Baloniako uholdeek larrialdia nabarmentzen dute. Flandrian adibidez, batez besteko temperatura 2,9 gradu igo da. Eta Parisko akordioaren helburua gainditu du, 1,5 graduko igoera.
Hemen lortu nahi dugun trantsizioa eta horretarako egin behar dugun bidea ikusten dugu Flandrian, birziklatzearekin ohituta gaude, txapelduna gara birziklatzean, baina hori ez da nahikoa. Ez da nahikoa izango deskribatu ditugun erronkei aurre egiteko. Aurreko diapositibek erakutsi dute gure materialak zuhurtziaz kudeatu behar ditugula. Ziurtatu behar dugu gaur eskuragarri dauden materialak, eta ziurtatu behar dugu bihar ere eskuragarri egongo direla gure beharrak asetzeko. Beraz, modu kontzienteagoan ekoitzi eta kontsumitu beharko dugu. Aldaketa horrek berrikuntza eta ohiko eragiketak birplanteatzea eskatzen du. Beste ikuspegi bat eskatzen du diseinuari, fabrikazioari, zerbitzuei, kontsumoari eta negozio ereduei dagokienez. Beraz, beste gauza batzuk pentsatu behar ditugu, gauzak konpondu behar ditugu, birziklatu eta soluzio jasangarriak behar ditugu. Eredu berri hauek martxan jarri behar baditugu. Materiala behar dugu, berrerabili behar ditugu, hori ezinbestekoa da. Misio orientatuta dauden politikak ikusten baditugu, hau da Flandesen lortu nahi duguna, eta hau da, gure helburua ekonomia zirkularra da. Hori da gure helburua eta alderdi publiko eta pribatutik nahi dugu batera lan egin hori lortu aldera. Elkarlana ezinbestekoa da. Eta horregatik helburu komuna daukagu. Zein da gure helburua? Desakoplatu behar dugula gure kontsumoaren aztarna materialetik. Eta aztarna materiala 50%an murriztu behar dugu 2030erako. Europaren erantzuna zein da? Errealitate honen aurrean tira hainbat lege onartu dira. Hori oso garrantzitsua da, noski, batera gaude, helburu berdina daukagu eta behar diren aldaketak egin behar ditugu legearen aldetik baita ere. Ekonomia zirkularrera iritsi izateko. Legislazioa aldatu da eta aldatzen ari da Europan, baina praktikan ere ziurtatu behar dugu enpresetan horiek errespetatzen direla eta gauzak aldatzen direla. Eta hori da nahi duguna lortu. Eta horretarako hainbat lege dauzkagu, ekonomia zirkularraren legea, lehen kritikoen legea, produktu jasangarrien legea, eta Gure aliantza publiko-pribatua Circular Flanders sistema barrutik eraldatzeko modurik onena dela uste dugu. Legedia behar dugu bai, baina era berean, enpresek, beren negozio ereduak, politikak egokitu behar dituzte. Circular Flandersek funtsezko zeregina du mugimendu horretan, baldintzarik gabeko laguntza emanez eta aitzindari horien aleginak indartuz. Gure aliantzak erakusten du ekonomia zirkularra ez dela soilik aukera teoriko bat, jada martxan dagoen errealitate dinamiko bat baizik.
Circular Flandersen trantsizioko gerente gisa lanean hasi nintzenean, ekintzaile eta ameslarien boterea sentitu nuen, energia sentitu nuen, elkarrekin bidaia bat hasi genuen, Flandes jasangarritasunaren erreferente bihurtzeko. Circular Flandersen ez gara soilik hub bat edo zentro bat, ekonomia zirkularraren mugimenduaren bihotza gara. Pentagono sozialeko aktoreak eta eragileak konektatzen ditugu. Gure misioa zein da, zera da. Gobernuak, enpresak, gizarte zibila eta ezagutzaren komunitatea inspiratzea, batzea, etorkizun jasangarria sortu ahal izateko. Sektore finanziarioa ere gurekin batera lan egiten du. Beren laguntza ere badugu eta hori ezinbestekoa da. Ekonomia zirkularra lortu ahal izateko. Gobernantzari begiratzen badiogu, hor ere pentahelitze hau eratzea nahi dugu. Bost elementuak baitira garrantzitsuak. Hemen gobernuaren ordezkariak ditugu, federazioen ordezkariak, ikerketa zentruak ere bertan daude, berrikuntza zentruak ere hemen daude, bankuak, fondoak ere bertan daude, gure batzordean, bi ministro dauzkagu, ekonomia, berrikuntza eta industriakoa, eta baita ere ingurunekoa. Beste ministeritzak ere hemen lan egiten dute, baina horiek dira garrantzitsuenak. Agenda estrategikoak hemen ikusten dituzue, eraikuntza zirkularra, kemikoak, plastikoak, ur zikloak, bioekonomia, elikadura katea eta industria. Ez dugu dena hemen sartzen, baina sektore desberdinak hemen ordezkatuta daude. Zer ikasi dugu? Informazio kudeaketa garrantzitsua dela eta elkar trukatu behar dugula ezagutza. Horretarako harreman onak sortu behar dira, agenden artean arazo komunak daude eta denon artean garatu behar ditugu tresnak prozesu hau guztia azeleratu ahal izateko, azkartu ahal izateko. Badakigu zeintzuk diren oztopoak eta erronkak, baina aurkitu behar ditugu erantzunak eta soluzioak, eta horretarako adituen taldeak sortu ditugu, palankak deitzen ditugunak, eta hemen planteatuko ditugu, finantzak, berrikuntza hemen dago, komunikazioa, ikerketa, hemen tresna politikoak sartuta daude, eta baina banan ikusiko ditugu. Helburu hauek lortzeko batera lan egin behar dugu, hori ezinbestekoa da.
Beti izan behar dugu norbait agenda hori gidatzeko, palanka horiek aurrera eramateko. Beraz, katean dagoen elementu bakoitza garrantzitsua da eta inplikatua izan behar du. Eta bere ahalegin guztiak egin behar ditu pentaelize aurrera ateratzeko. Gaikako agenda estrategikoak ditugu. Agenda bakoitzak bere helburuak ditu. Ikusgarritasuna bultzatzen dugu, baita ere, dena monitorizatzen dugu, dena argia dago, ikusgarri dago informazio guztia, eta oso garrantzitsua da lan programa bat egiteko. Hau ez da gauza teoriko bat bakarrik, praktikoa ere bada, eta ekintzak behar ditugu. Ekintza horiek definitu eta gero egin behar dira. Egin behar ditugu denon artean, alderdi publiko eta pribatua uztartuz. Hori da egiten duguna gure agenda estrategiko hauetan. Oso azkar pasatuko ditut hauek, ikusiko dugu lehenik eta behin eraikuntza zirkularra, lehen agenda dena. Ez ditugu agian denak zehazki ikusiko, bestela denborarik ez dugu izango, eta informazio gehiegi emango nizuke, baina hau, adibidez, eraikuntza zirkularra, hau asmo handiko 10 lan ildoren bidez, agenda honek eraikinen, azpiegituren eta bertan dauden material guztien zorroa eraginkortasunez erabiltzea du. Ardatz, inventario baten eta kudeaketa arretatsu baten bidez, Flandesko ingurune eraikia benetako hiri meategi bihurtzen da horrela. Eraikin berriak etorkizunerako ikuspegiarekin diseinatzen dira, printzipio jasangarri eta zirkularretan oinarrituta. Zenbaki batzuk ematearren, mundu mailako lehengai guztien 90% eraikuntzaren industrian erabiltzen dira. Europan isurtzen diren hondakinen eta materialen fluxuen 33% inguru eraikuntzatik datoz, eta gure karbono aztarnaren 36% eraikitzeko eta bizitzeko moduak zehazten du, eta 20% gure energia konsumoagatik. Hori dela eta pentsatu dugu gure eraikinei bueltatxo bat eman behar geniela, eraikinak ere ondo diseinatu behar direla eta jasangarriak izan behar direla. Eraikin zirkularrean indar asko inbertitu dugu zergatik, ikusi dugulako hain zuzen ere eraikinetan material asko erabiltzen direla eta karbono asko sortzen dela. Hemen ikusten dugu eraikin zirkulan agenda honetan jorratzen ditugun hainbat gai. Azkar pasatuko dut, interesa baldin badauka ez dute gure web orrialdean informazio asko dago, baina ideia bat ematearren, Ehun eta hirurogei esperimentu egin ditugu, eta horietatik asko ikasi dugu. Konpainia batzuk esperimentatu nahi zuten, eta horrela egin ziren lan hauek.
lauzpabost aldiz batzartzen ziren lantaldeak urtean zehar, eta ikusten zuten praktika onak zeintzuk ziren, oztopoak zeintzuk ziren, nola txertatu praktika on horiek soluzio berriak lortu ahal izateko, eta abar. Hori da gure asmoa, eta informazio guzti hau eskuragarri dago gure web orrialdean, adibideekin, eta hainbat materialarekin. Hemen aurkituko dituzue hainbat tresna, baita ere, eta informazio hau partekatzea ezinbestekoa da, enpresekin partekatzea. Gauza bere egin dugu, hainbat alorretan, edo agendetan, hemen ikusten dugu, kimikoak, plastikoak, ur zikloak, bioekonomia, elikadura katea, fabrikazioa, eta abar. Oso garrantzitsua da palanka estrategikoetan lan egitea. Palanka hauek agenda estrategikoak bultzatzen laguntzen digute. Erronka eta aukera komunak jorratzen dituzte. Ikuspegi bateratu baten bidez. Europako legislazioak lagundu behar digu, berriztagarria izan behar du. Eta lagundu behar digu. Guk Flandrian egiten dugu lan, baina maila federalean ere lan egin daiteke, eta nazio mailan baita ere, noski. Guk plataforma Belgialdean plataforma bat daukagu, ekonomia zirkularrari buruz lan egin ahal izateko, eta tresna hauek guztiak ezinbestekoak dira. Monitor bat daukagu, aurrera bidea monitorizatzeko, tokiko gobernuei ekosistema zirkularrak tresnak sortzen laguntzen die, portuekin ere lan egiten dugu, funtsezko zentro logistiko zirkularrak direlako, erosketa zirkularrak bultzatzen ditugu, kontratazio publikoan baita ere, eta beste hainbat ekimen dauzkagu hemen ikusten dituzuenak. Bigarren palanka erosketa zirkularrak dira. Hemen erosle pribatuekin batera lan egiten dugu, beraiekin ezagutza elkarbanatzen dugu eta trukatzen dugu. Erosketa zirkularrak ondo egin ahal izateko, eta ezinbestekoa da ezagutza partekatzea, eta ez bakarrik enpresa handiekin, enpresa txikiekin ere lan egiten dugu, tresnak garatu eta aplikatzen ditugu, etorkizunera begira prest egoteko. Galdera zehatza galdetzen dizkiegu, eta horrela soluzio zirkularrak garatzen laguntzen diegu. Informazioa berriro ere trukatzen dugu, hainbat Europar egitasmotan, hainbat foroetan parte hartzen dugu, egitasmo zehatzetan, adibidez, altzairu jasangarrien proiektu batean gaude, eta beste proiektu interesgarrietan ere. Ez ditut diapositibak zehazki garatuko, hemen daukagu kontratazio zirkularrerako itun berdea, hau da Flandesen daukagun egitasmo bat, eta
bertan, hau abiarazi genuenen eta 2 urtean zehar, 150 erakunde baino gehiago indarrak batu zituzten, kontratazio zirkularreko praktikak esperimentatzeko eta zabaltzeko 4-5 aldiz biltzen ginen urtean zehar eta asko ikasi genuen. Informazioa hemen dago eskuragarri, bakarrik ingelesez dago, tamalez, baina agian interesgarria izango zaizue zuen egitasmoetan. Hemen ikusten duzue anbizio zirkularreko taula. Hau garatu genuen Green Deal Circular Procurement proiektua egin baino lehen. Hau da erosketa profesionalekin eta zirkulartasunean adituekin egindako tailer batzuetan garatutakoa. Eskuragarri dago baita ere, hizkuntza desberdinetan. Komunikazioa noski ezinbestekoa da. Hemen kontzientziazioa, sorkuntza eta portaera aldaketa sustatzen da. Webgune berria izango dugu datorren astean, informazio gehiagorekin, praktika onak bertan egongo dira. Tresna praktikoak ere hor jarriko ditugu, webinarioak eskuragarri izango dituzue bertan. Gure ikerketari buruzko informazioa adibidez ingelesez dago. Hemen ikusten duzuena sarei buruzko informazioa da eta sareetan egiten ditugun bilerei buruzko informazioa. Lankidetza ezinbestekoa da horrelako helburuak lortu ahal izateko, benetan ezinbestekoa. Hau ezin dugu batera lortu, bakarrik lortu batera lan egin behar dugu. Ideiak aldatu behar dira, pentsamoldeak aldatu behar dira eta gauzak egiteko beste era bat lortu behar dugu. Finantza aldetik, berriro ere hemen bankoak bankoek parte hartu behar dute eta preste egon behar dute ekonomia zirkularrerako. Hemen duzue berrikuntza eta ekintzailetza. Hau aurrera ematen dugu Blaio agentziarekin. Flandersen sare zabala dugu berrikuntza eta ekintzailetzaren inguruan lan egin ahal izateko eta praktikan lan egiten dugu, tresna praktikoak garatzen ditugu, inspirazioa ere lantzen dugu. Hau ere talde lanean oinarritzen da. Hemen ikusten duzue gure taldea zein den. Enpresa txikiekin, ertainekin ere lan egiten dugu, ez bakarrik enpresa handiekin. Denok egon behar dugu hemen proiektu honetan. Enpresei ere galdera zehatzak egiten zaizkie etorkizunari begira. Eta hau azkar pasatuko dut. Lana ezinbestekoa da ekonomia zirkularrean. Etorkizunari begira, zer lan beharko ditugu, ze beharko da biharko egunean. Gauzak aldatuko dira gaurtik biharrera. Lan berriak sortuko dira. Eta horregatik pertsonak prest egon behar dute.
Trantsizio bat egongo da, hori badakigu, eta trantsizio horretan zehar lanak egokitu beharko dira. Ekonomia linealean langileek era zehatz batean lan egiten dute, eta hau asko aldatuko da ekonomia zirkularrean, beraz, prest egon behar dugu. Aldaketa horretarako prest egon behar dugu. Guk ekonomia zirkular sozialeko tokiko zentroak garatu ditugu. Hemen sektore ikuspegiarekin konektatzen dituzte enpresak, tokiko administrazioak eta gizarte eragileak. Adibidez, IKT edo ehungintza, elikadura. Hemen denok daukagu rol bat, ikusi dugu berrikuntza ezinbestekoa dela, baina pertsonak ere hor erdigunean jarri behar ditugu. Lan berriak sortuko direnez, pertsonak trebatu behar ditugu, eta hor aukera berriak ere sortuko dira. Hub hauek Flander osoan zehar ikusten ditugu. Zergatik egiten dugu hau? Hemen daukazu erantzuna. Ekonomia zirkularreko enpresetako enplegua Flandesko batez bestekoa, baino 3 aldiz azkarrago ari da hazten. Horregatik hain zuzen ere. Berrikuntza behar dugu, berrikuntza teknikoa noski, monitorizazioa eta ikerkuntza. Hemen daukagu ikerkuntzaren palanka. Guk Flandersen ikerketa teknologikorako Flandesko institutua daukagu. Eta bertan ikerketa zentru desberdinak daude, txertatuta, eta batera egiten dute lan. Guk monitorizazioan lan handia egiten dugu, efektu guztiak nahi ditugulako jarraitu, eta jarraipen hori oso garrantzitsua da guretzat, gure aztarna materiala murriztu behar badugu, neurtu behar dugu, lehenik eta behin. 100 adierazle baino gehiago neurtzen ditugu, agenda desberdinetan. Materialen fluxuak ere ikusten ditugu Flandersen, eta ikertzen ditugu, hemen ikusten duzue DMCA. Hori da gure edo konsumatzen edo erabiltzen ditugun materialen aztarna. Eta hemen gauza asko egin ditzakegu gure enpresekin, baina bestalde ziurtatu behar dugu gure materialen kontsumoa murrizten dugula, eta horretarako kontsumatzaileekin ere lan egin behar dugu. Eta horregatik batera egiten dugu lan gure Circular Cities plataforman edo hiri zirkularrak, eta horren bitartez kontsumatzaileekin egiten dugu lan, esaten diegu nola aldatu dezaketen beren elikadura, energia kontsumoa, material kontsumoa, eta bar. Ideia berriak ematen dizkiegu, orain bigarren eskuko produktuak gehiago erabiltzen dira, gauzak konpontzen hasten dira, orain poliki-poliki gauzak aldatzen hasi direla ikusten dugu. Portuekin ere esan dut lehenago lan egiten dugula. Badakit hau ere Euskadin garrantzitsua dela. Gure portuak Flandesean importanteak dira, eta horregatik beraiekin lan egiten dugu.
Kasu inspiratzaileak aztertu ditugu, webgunean jarri ditugu. Informazioa guztia inglesez dago, eskuragarri. Flandersen ikasi dugun guztia, uste dugu portua duten herrialdeentzat interesgarria izango dela, eta horregatik informazio hau jarri dugu eskuragarri, gauzak azkarrago joan daitezen. Ze Europan gure resilientzia garatu behar dugu, eta horretarako batera egin behar dugu lan. Eta batez ere indartsuak diren eskualdeak Europan prozesu hau aurrera joan dadin lan egin behar dugu. Hemen ikusten duzue ekonomia zirkularreko eragileen Europako plataforma. Bertan, informazio asko aurkituko duzue, ezagutza partekatzen da, sektore desberdineko informazioa.